hirugarren ariketa honetan ematen ziguten funtzio trigonometriko bat eta zenbait galdera egiten zizkiguten. Lehenik eta behin eskatzen digute funtzio honen periodoa lortzeko. Periodoa funtzio trigonometrikoetan sinu eta kosinuaren kasuan beti da bi pi zati isaren aurretik dagoen zenbakia. Osea bi pi zati bi. Osea ke kasu honetan periodoa pi besterik gabe. Hori izango litzateke A atala. B atalean, esaten didate ea zein izan behar den A zenbakiaren balioa funtzioa puntu honetatik pasa dadin. Osea, isa pi zati laudenean F 0 izateko. Osea, que bete behar dena da 0 berdin sinu bi bider pi zati lau gehia. Eta hemendik askatu beharko dut A. Sinu bi pi zati lau edo sinu pi zati bi da bat. Osea, que 0 izan beharko da bat gehia eta beraz A izan beharko da minus bat. Eta bukatzeko eskatzen didate funtzioa irudikatzeko. Hau egin dezaket kontutan hartuta, bueno, batetik, sinu isa badakigu dela funtzio periodiko bat. Sinu isa, azten da hemendik, gero iristen da bateraino isa pizati bidenean, osake bat koma zazpi denean, edorkako zerbait, eta gero egiten duena da horrelako zerbait. Kasu honetan egin dezakedana da balio taula bat lagungarria izan dadi. Marrazu behar dudan funtzioa ondoko hau da, f isa berdin sinu bi isa ken bat. Orduan, isa 0 denean, zein da i, bueno, sinu 0, eta 0, eta ken bat, minus bat. Isa pila urden denean, isa pila urden denean, bi pila urden da pizati bi. Eta orduan sinu pizati bi, bat, ken bat, osak hau da, 0. Osak ea az nahiteke pixka bat irudikatzen. Isa 0 denean, i da minus bat. Osak funtzioa azten da hemen. Isa pila urden denean, osea 0,7, 0,8 hortik, 0,7, 0,8, i da 0. Hemendik. Isa pi erdi denean, adibidez, ez barkatu egingo dut lehenengo, bai, pi erdi. Isa pi erdi denean, sinu pi ateratzen da 0, eta ken bat, izango da, minus bat. Osake, sinu, barkatu isa, pi erdi denean, bat koma zazpi inguruan, da, minus bat. Iru pila urden denean isa, aterako zait sinu iru pierdi. Eta hori da, minus bat. Eta ken bat egiten badiot, minus bi ateratzen da. Osake, iru pila urdenean, aterako zaidala gutxi gora bera, bi koma zerbait, bi koma zei hortik, hemendik, funtzioaren balioa da, minus bi. Eta gero, isa pi denean, edukiko dudana izango da sinu bi pi 0 ken bat. Osa ken minus bat. Eta hemendik puntu hau lortuko du. Eta hemen daukagu ja honen periodo bat. Esan dugu honen periodoa dela pi. Osa ke funtzio hau izango da horrelako zerbait eta behin eta berriro errepikatuko da. Osa ke gero edukiko genukena izango litzateke honen antzeko zerbait horrela gutxi gora bera. Osa gutxi gora bera eginda. Eta hemen atzetik antzeko zerbait hemen minus bira iritsiz, eta horrelako zerbait.